Bigarren korrikari hasiera emateko 3 egunen faltan, egun horretako ekitaldiaren nondik norakoak azaldu dituzte Gasteizen gaur, San Miguel Elizako balkoian, hau da aurreko korrika amaitu zen toki berean, AEKaren eta korrikaren arduradunekin batera, Amurreko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko protagonista batzuk izan dira aurkezpenean. Azaldu dutenez, plazan izango da hasiera ekitaldia, arratsaldeko 4:00 aurrera, kaitin haiendek gidatuta eta Neumak taldearen parte hartzearekin. Ondoren mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometroa Amurrioko AEK Euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Arratsalde on guztioi, laster helduko diogu berriz, astearren korrikari lehenago baina eguneko bestelako lerroburu batzuei helduko diegu, izan ere protesta egin zuten atzo Nafarroako haur eskoletako langileek salatu zuten hain zuzen ere 0 eta 3 urte arteko umeen eskoletan ez dela bermatzen harta duinik zerbitzu garestia eta elitista ematen dela eta prekarietatetik irten ezineko egoera batera bultzatzen dituela eskola horietako profesionalak. 55 aurreskola daude herrialdean, plataforma batean batuta daude langileak eta Iruñean batu ziren atzo protestarako. Bada eskolak izpide Nafarroatik Euskal Autonomia Erkidegora hezkuntza arautzeko legea egiteko akordioa onartu berritan, justu aurretik deitutako greba bertan behera utzi eta egun gutxira, Esteilasek ezohiko Kontseilu Nazionala egin du puri-purian diren gaiei buruz aritzeko eta sindikatuak geroan egin beharreko pauso ez hausnartzeko. Zapatua batu ziren sindikatuko kideak Gasteizko Artun Museoan eta zehaztuta utzi zuten beren ildoa eta ohar batean azaldu dutenez, Euskal Eskola Publikoa erdigunean jarriko duen hezkuntza lege baten alde borrokatzen jarraituko dute. Horrez gain, Euskal Herria Bilduko kideek EAeko hezkuntza lege berrirako akordioa berretsi duten. Babes zabala eman dio gainera koalizioak EAJ, PSE eta Unidas Elkarrekin Podemos iurekin barkatu Eusko Legebiltzarrean egindako itunari. Zehazki batzarran parte hartu duten Euskal Herria Bilduko kideen 91 babestu dituzte lege berrirako adostutako oinarriak 8 bozkatu dute ezetz eta botoen 11 izan dira zuriak. Ohiko batzar nagusian egin dute bozketa era berean, etorkizuneko erronkei erantzungo dien hezkuntza itun bati prozesua irekitzea proposatu du Nafarroako parlamentuan. Gainera, Ukrainako gerrak sortutako egoera sozial, politiko eta ekonomikoaz ere jardun dute batzarrean, horri lotuta egin zuzen, Errusiaren erasoak gaitzetzi ditu otegi kostera eta berretsi du koalizio subiranistak inbasioaren aurkako jarrera erakutsi duela hasieratik. Adierazi legez, inbasioaren guztiz kontra daude, baina ez daude ados halaber armak bidaltzarekin eta lasterketa armamentistikoa areagotzearekin ere, horrek gatazka nuklearra piztu dezake. Eta gaurkoan gainera, Euskal Herria Bilduko mahai politikoak ohiko bilera egin du astelenarekin, Ukrainako gerraren ondorio sozioekonomikoak aztertzeko entzun dezagun jarraian Arnaldo Otegi. Inor ez zegoen prestatua halako egoera batetarako, psikologikoki erez, euskaldunak erez, Euskal Herriak erez, baina aurre egin behar zaio. Eta aurre egin behar zaio Euskal Herria Bilduren ustez, lehenik eta behin argi eta garbi planteatuz, ezohiko egoera hau ezohiko estrukturala bilakatuko dela, eta bilakatzen ari dela. Mundua ezegonkorra eta arriskutsuago batean biziko gara. Eta hori da nolabait ere lehenik eta behin konpartitu behar dena jendartearekin. Ez inor beldurtzeko, baizik eta benetazko realitateari aurre egiteko. Edo zen gerra edo gatazka armatutan behin eta berriro errepikatzen den eskema da emakumeen aurkako indarkeria. Alboan Fundazioak Kongoko Errepublika Demokratikora bidaiatu du. Emakumeak martxan ekimenaren barruan 2 gerra pairatu dituen herrialdea da, ofizialki 2003an amaitutzat eman bazen ere. Gainera oraindik gatazka amaitu dela ezin esan daiteke. Gainera Fundazioak bildutako datuen arabera, urtero 100.000 emakume bortxatzen dituzte Kongoko Errepublika Demokratikoan. Leire Morketxo Alboan Fundazio kidea izan da gaur gurean eta horrela heldu dio auziari. Bertako emakumekin berbetan hori izaten ziguten, hasieran berez, gerra bukatutzat eman zuten 2003 urtean, baina bai ikusten zuten gerran erabilitako ekimen horiek, emakume kontra erabilitako ekimen horiek jarraitzen dutela gaur egun baita. Grupo armado ezberdina da ere,
han inguruan, eta normaltasunez pixkat ikusten dela hori, ez? Emakumeengan aparezenten bortxaketak eta olako egoerak. Eta lerroburuekin bukatzeko berriz, Ipar Euskal Herrian, martxoaren 19an Parisen hil zuten Federico Martin Aranburu errugbilari ohiaren ehorzketak iragan dira, larun batean Biarritzen. Omenaldi jendetsua egin diote gainera, eta gero, Lapurdiko hirian bizi zen argentinarrari. Pariseko hilketaren ondotik 3 pertsona atxilotu zituzten eta 3ak kartzelan dira egun. Hilketaren egietako gisa jotzen duten eskuin muturreko Loic Le Priolek ostiralean deklaratu zuen Budapesteko auzitegian eta 10 egunen buruan frantziar autoritateen esku utziko dute. Sarten atxiloturiko Romain Bouvier berriz ostiralean sartu zuten Lasanteko presondegian. Bada iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, 22. korrikaren hasiera eguneko aurkezpena egin dute goiz honetan Gasteizen, aurreko korrika amaitu zen toki berean, San Miguel elizako balkoian hain zuzen ere, AEKaren eta korrikaren arduradunak, Amurreko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan, osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen bertan izan da Estilana lankidea. Korrikako azken edizioa amaitu zen tokia aukeratu dute agertoki bezala, hasierako eguneko jaia aurkezteko, 3 egun besterik ez dira falta urtebeteko atzerapenaren ondorioz eta giroan zirrara eta emozioa dira nagusi. Ostegunean abiatuko da 22. korrika Amurriotik eta apirilaren 10 bitartean Euskal Herria zeharkatu eta Donostian amaituko da. Hasierako eguneko aurkezpena egin dute goizean Gasteizen aurreko korrika amaitu zen toki berean, hots San Miguel elizako balkoian. AEKaren eta korrikaren arduradunak Amurrioko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan, osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen. AEKak korrikaren ostean ere lanean jarraituko duela azpimarratu du. Egun osoko jaia prestatu dute Amurrioko eta Aiaraldeko herritarrek 22. korrikari hasiera emateko. Txupinazoak eta kale animazioak girotuko dute Amurrio eta goizean hainbat ekimenek alaituko dute eguna eguerdiaren aurretik. Plazan izango da hasiera ekitaldia 4etatik aurrera kaitina jende gidatuta eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometro Amurrioko AEK euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Horren harira, korrikako antolakuntzatik Amurrioko euskaltegien lana azpimarratu dute. Herrian ere, ibilbide oparoa egin du eta egiten ari da Amurrioko AEKak. Ostegunean, euskaltegiaren lan horretan jarriko dugu azpimarra. Bada gurean ere Hamaika Telebistan prest daude 22. korrikari ekiteko begira zer nolako programazioa osatu dugun, 24 orduko jarraipen zerbitzua eskaintzeko. Korrika badator, eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela, 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Hamaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.hamaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Hamaikan. Hamaika, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Horrez gain datozen egunetan korrikak izan dituen kantuen inguruan ariko gara luze eta zabal izan ere Koldo Otamendi lankideak korrikako abesti ezberdinen protagonistekin izan da solasean. Dagoeneko elkarrizketak badituzue Hamaika.eus atarian ikusgai eta horretarako aukera izango duzue ere aurretik aipatutako programazio bereziko saioetan. Guazen korrika datorrela,
oso gelditu barik. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa euskara. Kariketan korrika, korrika, kariketan doa mundua. Kariketan korrika. Haide, korrika, behon deigula. Berriro egin korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika, dirula ugozen. Gure ritmoran. Korrika, korrika, gure ritmoran. Korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Korrikaren bueltakoak horrela berriegunari erreparatuko diogu orain heltzar da apirilaren 17 eta hainbat tokitan motorrak berotzen hasiak dira jada. Aurtengoan ere kantuek izango dute hein batean protagonismoa ikus dezagun. Eta Usansolora jauzi egin da, egun auzoa dena, herri izatearen alde bozkatu dute, botoa eman dutenen 91%ek, herri galdeketa egin dute igandean, herri independentea izan edo ez erabakitzeko. Galdeketaren emaitza ez da loteslea, eta Bizkaiko batzar nagusien esku geratuko da azken erabakia. Inigo Hernando Galdakoko alkatearekin hitz egin du Naiz Irratiak atzoko egunaren balorazioa egiteko. Parte hartze datu dagokionez, oso era positiboan baloratzen dugu. Argi ikusi izan, jenteak garrantzia eman ziola parte hartzeari Usansolon, eta Usansolotarrek zeukatela gogoa era ofizialean euren iritzia emateko.
Usansolotik Oiartzunera, hemen guk udaberriko azoka antolatu dute asteburuan Oiartzungo ekoizleek. Herriko ekoizleak saretzen hasi zirenetik antolatu duten 3. izan da. Eta ekoizleekin batera, herriko artisauak ere azokan izan dira oraingo honetan. Udane Arreolankidea izan zen bertan. Eguraldi apartak lagunduta giro ederra sortu da hemen Oiartzunen, jendetza bildu da hemen guk azokan udaberriko azokan eta bertan 21 postu jarri dituzte bertako ekoizle zein artisauek. Eskaintza denetarikoa izan da eta horien artean ikusi ahal izan ditugu bertako txakolina, eztia, barazkiak, arrautza ekologikoak, konbutxa edota pasta freskoa esaterako. Udalak badaka estrategia bat, pixka bat elikadura burujabetza eta lehendabiziko sektorian inguruan, eta pixkat estrategia horren baitan ikusten genuen bazola behar bat herriko ekoizliak bai behaien artean saretzeko, elkar ezautzeko, utxune bat bazteolako, eta beste alde batetikan ekoizle horiek baita ere herritarrakin harremana eta komunikazioa edukitzeko, ez? Orduan hasi ginen bilera batzuk iten ekoizleakin eta tartean baita ere herritar edo kontsumitzaile batzuk egon duzingukin lanian, pixkat hori nola egin genezakeen pentsatzeko. Eta hortik sortu zen hemen guken ideia. Pixkat sare hori osatzia, hemen guk izenare bai hortik heldu da, hemen guk, alegia Oiartzun guk, guriak, propioak, hemengo ekoizlik, hemengo produktuk, bertakua, ez? Eta pixkat hori sustatze aldea hasi ginen ideiak botatzen. Eta lehendabiziko ideia edo batezena zen kontsumitzaile eta ekoizlean arteko harreman hori sustatzeko azoka bat bertzela. Ikusteko zer dagoen hemendikan, ze azkenian gauza pila badaude hemendikan, artisau pila badaude eta ez dira ezagutzen. Orduan bai ematen du aukera hori ezagutzeko eta bertakua kontsumitzeko. Eta egia da, lehendabiziko azoka proba bezala intzela, eta balorazio positiboa intzen, eta erabaki genuna zen urtaro aldaketakin azoka bat itxia, hoxe ez, harreman horiek behintzat urtean zehar momentu batzutan mantentzeko. Hau 3. da, eta printzipioz oso ona, gure dudak genitu, minon egia esan jendia oso ondo aida erantzuten, asko saltzen, eta jende asko aida hurbiltzen egia esan. Ekoizle hauek herritarrakin badute beste harreman zuzen bat, edo herriko dendetan, edo beste gune batzuk ere badaude hortako, baina azoka hau da egia esan, ekoizle guztiak elkar ikusten diala, herritarrak de ekoizle bakotxak denak elkarren segidan ikusi ditzaketela, galderakin, zer modu zaudete, eta pixka sare hori mantendu nahi dugu, ez? Ekoizleentzat batez ere lehenengo bata bestea ezagutzeko eta talde bat eta apoio bat emateko, eta ere herriarekin kontaktu bat edukitzeko egun konkretutan produktua ezagutzea eramateko, ezagutzeko, esplikatzeko ere produktua, azkenean beste interakzioa dakazu zure inguramenarekin eta herriko kontsumitzaileekin, eta horrek beti asko laguntzen du azkenean ekoizleari. Eta hau, esan bezala, zerbait berria do izan du da, azoka hontan denak Oiartzunarrak dilako, denak hemen guk dilako, eta herritarrak de hori eskertu indute, ez? Eta ikustia, ze pertsona don proiektu horren atzian, eta nik uste hori eskertu indula herritarrak, eta horregatik etortzen dela horren beste jende azokara, ikustea, erostea. Asko gustatzen zait. Herrian bizia ikusten da eta horako gauzak herria bizitzen dute, herria bizi, bai. Biziarazi. Eta gero bertako produktuak badakigu non datozen, non egiten dien, eta horrek segurtasun bat ematen digu jaten dugunari buruz. Helburu orokorrak jarri genituen, esan bezala, harreman horiek sustatzia eta harreman horietatik sortu daitezken edozein ideia ateatzia, ez? Hemen guk bea izena sortu genunean logo batekin sortu genuen, eta logo hori sortzeko momentuan buruan genuen, marka bat edo izatia, identifikagarria, edo dendara juten zeanin edo jakiteko hoi dela Oiartzungo hemengo produktu bat, edo gida bat non jasoko dian hemengo produktore guztian datua,
merkatuak, non eskuratu ditzakegun produktuak, informazio guztia, orduan, hau hasi besteik ez da hain. Gero, ideiak asko daude, oso lanildo desberdinetakoak, eta pixkanaka hasi ga. Esan bezala, harremanan hasieran gaudelako, eta guendik elkar ezautzen nahi galako. Nik uste hori dela garrantzitsuna, jendia goguak indola, eta horrek irekitzen digu bide bat aurrea behira. Eta ekonomia arloko gaietan murgilduta garraiolariek greban jarraituko dute Euskal Herrian ere. 3 sindikatuak estoiko batzarra egin du Bart Altsasun eta han hartu dute erabakia. Garraiolarien gehiengo zaldaren babesarekin sindikatuaren arabera, gutxieneko batzuk lortu arte jarraituko dute borrokan. Garraiolari bakar batek ere ez dezan lanik egin baldintza prekarioetan, ez eta kostuen azpitik ere adierazi dutenez. Erregaiaren prezioan da fokuetariko bat eta horren bueltan Espainiako gobernuak bihar onartuko ditu Ukrainako gerrak eragindako kalte ekonomikoei aurre egiteko neurriak, 16.000 milioi euroko plan bat dena. Neurri horien artean Pedro Sánchez presidenteak gaur aurreatu duenez, apirilaren batetik ekainaren 30 erregaiak 20 zentimo merketuko ditu. Horietatik 15 estatuaren kontura eta 5 enpresen kontura. Hori jakinda 3ko zuzendaritzak aurreratu zuen dagoeneko Madrilek egindako azken proposamena, ez dela nahikoa patronal handiekin egindako akordioa delako eta horien interesak lehenesten dituelako. 3 eskaeren artean badago Hego Euskal Herriari soilik eragiten dion bat. Bertako errepidetan kamioientzat bidesariak ez jartzea eta horri buruz hitz egin nahi dute foru aldundiekin eta Nafarroko gobernuarekin, haienak baitira errepideak. Bilera horietako data zein den ez dute artean jakinarazi. Bada grebez gabiltzala sindikatuek beste 2 greba egun iragarri dituzte Osakidetzan apirilaren 8 eta maiatzaren 16 osasun sailaren inmobilismoa salatzeko. Apirilaren 8 lehen mailako arreta osoko langileak deitu dituzte grebara eta maiatzaren 16 berriz ospitale sare osokoak eta osasun mentalekoak. Elas, Atxela, Komisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek prentsaurrekoa eskaini dute Bilbon, osasun publikoaren arrakala digitala, murrizketak eta privatizazioak salatzeko eta gehiago, lehen mailako arreta indartzea, kolektibo ahulenak zaintzea eta lan baldintza duinak eskatzeko. Aldi berean, transfusio eta gizaeunen Euskal Zentroan 4 greba egun deituko dituzte, apirilaren 19tik apirilaren 22. Sindikatuek adierazi dutenez, hilabete bete da Osakidetzako esparru guztietan deitutako azken greba egunetik, eta osasun sailak ez du pauso bakar bat ere eman, osasun sistema publikoak bizi duen egoera larriari buelta emateko. Eta gaiz aldatuta kultur arloan, Taz Kultur Elkarte Gasteiztarrak proposamen artistiko berri bat inauguratu du San Antonen Parantzako erakusleioan Arbosa Telebista 2 lelopean, Julio Arbosa artistaren lanari jarraipena ematen dio honek eta bertan izan da Gasteizko lantaldea. Taz Kultur espazioak topagunea eta ekimen anitzetarako hazitegia proposatzen du. Horretarako, ekoizpenean, giza eta kultur esku hartzeetan, ikerketan baita arte hezkuntzan ere kokatzen ditu bere helburuak. Bueno, pues Taz Kultur es un espacio gestionado por artistas de aquí, de Gasteiz, y nuestro objetivo es que todos los jueves suceda algo sobre arte contemporáneo en nuestro espacio. En el espacio de la galería ahora mismo tenemos una exposición de Miriam Isasi, que nos ha traído una parte de todo el conjunto de obra. Oraingoan Arbosa Telebista 2 proposamen artistikoa inauguratu du. Gasteizko San Antonen Parantzan aurki dezakegun erakusleio berri bat hain zuzen ere. Proiektu horrek Julio Arbosa Gasteizko artistaren lanari jarraipena ematen dio. 80ko eta 90ko hamarkadetan sortzaile polifazetikoak egunero idazten zituen mezuak bere tailerreko erakusleioko telebistetan. Horietako batzuk proiektuaren lehenengo edizioak Arbosa Telebistak biltzen zituen. Arbosa 2 erakusleio proiektu honen helburua batez ere da lehenengo parteari jarraia ematea. Hau da, lehenengo partean Arbosaren lelo eta paper originalak hartu genituen eta eguneratu genituen esaldi horiek. Oraingoan eman nahi genion bueltatxo bat eta
jendeari eskatu diogu hainbat lelo edo esaldi prestatzea eta Arbozak zuen ideia hori egunaratzea. Denetarikoak. Igual, faltan botatzen dugu aktualitateari buruzko gauzak batez ere eta kontuan izanik gaurko egoera orokorrean nola dagoen. Baina, bueno, gauza simpatikoak eta desberdina daude, bai, denetarikoa. Nahi duena, gure helbide postalera bidali dezake, laboratoriozaz, horrela idatzita, @gmail.com, eta ara bidali. Asuntoan ipini arbozarako esaldia edo halako zerbait, eta ara bidali dezake bere esaldia edo leloa edo nahi duena, edo pentsamendua, edo ez da izan behar poesia bat, edo nahi duena. Inauguratu duten erakusleioan, espazioan joan den hilean antolatu zituzten errotulazio eta pentsamendu tailerretan sortu ziren mezuak ikusiko ditugu. Gainera, Zaz Kulturek aukera ematen du edozein herritarrek proiektuan parte hartzeko bere zaldia aukeratuz. Eta asteleneko kontuak horrela, iritsi da albistearen bukaera, gaurkoan Marakadia Bolo taldearen Dies Irae abestiaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Beraz, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, zuraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutz dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.